Aitor aritze eta arrimatu da, Aitor, kaixo, egunon, Aitor. Bueno, bizi gaudet ez da gutxi, Bai. Hortik hasi beharko gea. Hori da, baikorrak izan behar dugu. Ze, gora bere asko eta harri txintxar asko atera zaigu bidera, baina gero, horri aurre egin behar zaio eta baikorrak izan behar dugu, positiboak izan behar dugu, ez da, hori ez du gaztu behar. Naiz eta kontrakoa pentsatzeko motiboa baditugun, eta adibidez, harrituta utzi gaitu Paristik iritsitako gertakari larri horrek, ezta, argazkilaria hiltzen pasaden astean izoztuta inork lagundu etziolako. Bueno, gertakari honek aukera ematen digu gauza asko planteatzeko. Lehendabiziko galdera, Pariskoa bezalako gertakari baten aurrean zergatik ez dugu laguntzen? Aitor. Bueno, psikologiatik azalpen desberdinak eman daitezke, ez? Bai, bat da deitzen zaiona ikuslearen efektua, ez? Historian zehar, 1980 urtean edo gertakari bat gertatu zen New Yorken, emakume bat erasotu izan zen, eraildua, eta gero jendeari galdezka zergatik etzen duten lagundu, eta jende asko erantzuten zuen, pentsatzen zutelako norbait halko zura zerbait egin. Orduan, ikuslearen efektua esaten duna da, gertatzen dela horrelako ardura difusio bat, ez? Lagundu behar duzun egora batean, zenbat eta jende gehiago egon, orduan eta probabilitate gehiago daukazu pentsatzeko beste norbaitek zerbait egingo. Beste batek egingo duela. Nik egiten espadut ere, beste norbaitek lagunduko dio. Orduan arduraren difusio horrengatik, azalpen bada, gero ere badaukagu hausnartzea, ez? Horrelako gertakizun baten aurrean ere, gogoratzen dut ere Batsonek egin zuen esperimentu bat identifikatzeko benetazko empatia ze mailataraino dagoen zabalduta gure gizartean, ez? Eta berak manipulatzen zuen egoera bat, ez? Laguntzeko egoera bat zan, komplikatua zan, ez? Eta manipulatzen zuen egoera hartatik erresa zenuen edo zaila zenuen ihes egiteko. 10 pertsonetatik bakarrik 3,5 ia batzutan laguntzen zuten erresa zenean eta zaila zenean, ez? Esan nahi eta 6 pertsona edo egiten zuten asolik lagundu egoeratik ihes egiteko zaila zokatenean, ez? Esan nahi benetazko empatia, igual uste dugun baino gutxiago zabalduta dagoela gure gizartean, ez? Orduan, bi azalpen horiek lagundu dezakete. Eman litezke, ez da. Bueno, zer esango zenuke, Pariskoa bezalako kasuak ikusita, gizakidetasuna kolokan egon liteke? Bueno, pasaden astean hitz egiten genuen, ez? Gizakiak digun beharrei desberdina begiratzen genien, eta azkenean sakantzen baldin badugu gizaki oro dauzkagu 3 behar nagusia, ez? Bat, maitatu izateko beharra, ez? Bigarrena maitasuna emateko beharra, eta 3. parte izateko, edo kide izateko beharra, ez? Eta, karo, jaiotzen garenetik oso menpekoa gara, ez? Oso interdependentea gara. Bai. Eta besteren gatik ez balitz, gu ez ginateke izango, ez? Baina, ze gertatzen zaigu, ematen du giza konexio hori galtzen ari garela, ez? Individualismoa, teknologiaren isolamenduaren gatik, besteren beharra ez dugunaren sentimendu faltsu baten gatik, eta ez gara zueli deskonektatzen besteren gatik, baizik eta batzuetan ere naturagatik ere deskonektatzen gara, ez? Ematen du, gure burua, porlanen inguratuta denbora asko pasatzen dugu, baita ere teknologiaren oren, pantailaren baten aurrean, eta ematen du horrek ekartzen duela ere giza konexioaren kaltetze bat, ez? Jeremy Rifkinek, ikerlari batek, antropologoa esate zuen, homo sapiens baino homo empatikus garela, ez? Nik uste dut, berez, sakonean, ez da gizartean lehiakortasun asko dagoen, gizak ere motivazio indartsuena nire ustez altruismoa dela, eta esen beste egoismoa, ez? Eta konturatzen balemazea manu, historian zehar gizakiok zenbat estruktura garatu ditugun, ez? Kide izateko sentimendu hori betetzeko, ez? Nazioak eta erlijioak eta banderak eta barrekoak, guztiek gizakire kide sentitzeko beharri erantzuten dioten estruktura dira, ez? Eta karo, gizakia bere isolamenduan, bere kotxean, bere etxean, bere isolamendu espazio horretan askotan salduta geratzen da, ez? Eta bai, badirudi, kidetasun
gaitasun hori askotan arriskuan sentitzen dugula, eta horrelako gertakerik ere Bai, hori egia da. izaten Eta digute, gero ez? horlako gertakari batek, oso larria da eta sekulako jartzun mediatikoa izan du, baina gero kontrako gauzak ere gertatzen dira. Adibidez, ni akordatzen naiz, pandemiaren hilabeterik gogorrenetan dena konfinatuta egon ginen garai haietan, nola sortu ziren auzoetan elkartasun sareak, ezta? Adineko personei, aitoramonei, elikagaiak eramateko, otortok eramateko, eta horiek sortu ziren jendearen borondatez, gauza asko. Beraz, jarri behar dira pixka balantzan bi gauzak igual, ezta? Eske, fijatzen bali mazia, Aitor? daukat sensazioa, garapen ekonomikoa etertzen den heinean, individualismoko balioak geroz eta handiagoak izaten dira, ez? Baina naturari begiratzen baldin badiogu, naturan gaientzen den printzipioa kooperazioa da. Osea, nik uste gizabanakoa kooperazioen bidez, gizabanako bakarri lortuko lituzken emaitza baino hobeagoa lortzen dituela horri esker. Bai. Eta begiratzen badugu ongi, bai, prozesu biologien arteko kooperazioa ikusten badugu, erleak nola funtzionatzen duten, azkenean, badukagu printzipio bat ezinbestekoa dana, eta dala, gogatzen naiz bain Sabino Aiestarenetaz, ez? 2008an hiltzen eta nere tesi zuzendari izan zena, eta psikologia fakultateko irakasle izan zena, arek hitz egiten zuen individualismo kooperatiboaz. Hitz egiten zuen gizabanakoa, baina individualismo edo gizabanako ez psikologikoa, baizik eta individualismo etikoa. Victoria Camps filosofoak esaten zuen bezala, ez? Pertsona bate gaitasuna aukitzen duna, ondo eta gaizki dagoena disternitzeko, pentsamendu kritikoa aukiko duna, eta aldi berean besteekin elkarlanean aritzeko, eta kooperazio hori bultzatzeko, ez? Goen dela gutxi, Mondragon Unibertsitatean, Jose Ramon Bitoirekin batera, Oxel Azkarataren tesi bat defendatu zen, eta arek, nire zuzendari izan ditzen, ez? Defendatzen zuen pertsona kooperatiboaren profila, ez? Nolabait, elkartasuna erakasten duen gizarte kohesionatu eta aurreatu bat erekitzeko garaian ezinbestekoa dana, ez? Claro, individualismo gehiegi baldin badaukagu, azkenean taldea desagertzen da. Baina kolektibismo gehiegi baldin badaukagu, gizabanakoa desagertzen da. Orduan, gizarte batek ezinbestean behar du orekatu bi balioiek, eta ondo adierazi duzun bezala, pandemia garaian ikusi izan dira. Ikusi ziren elkartasun sareak. Elkartasun sare oso importantea beharrezkoa direnak. Bueno, gauza bat egingo dugu. Hemen utziko dugu eta ariketa bat ere prestatu duzu, baina atorren azten lasaiago esplikatuko dugu ariketa. Ze oso interesgarria da, eta horrek pixkat behartuko gaitu ariketa egitera eta ikustera, gure bizitzan zerk duen indar gehiago individualismoak ala gizarteari laguntze horrek. Aitor, astona pasa horrengo asten segiko dugu.